Gero besarkatu egin nuen, min hemen arte, estutu nuen. Ez nuen galdu nahi, inori ez esateko izua nion bakardadeari. Lapiko ondoetako ur kondarretako egindako tomatearena, koipe zarraren usaina, eskuak, ilea, sabeleko azala osoro hartzen, oraindik ere. Ala saiatu nintzen beso artean nuen soin txikiari, haren beharra nuela helarazten. Esaten ausartzen ez nintzena esaten, hitzik gabe erreguka ez nazala utzi arren, enaizela gai bakarrik ekiteko bizitzari.